otra cosa es que lo hagan todos juntos y nosotros tenemos estamos haciendo Imanol Alguzilekin, Imanol gaur garaipen garrantzitsua zen, batez ere azken asteko bola hori moztu eta bola berri batekin hasteko 4-huts Raio Majadahondarren aurka. Bai, gainetik arerio potolo baten kontra, gora berajea gure alde jarri deu, han Irunekoa gaur gurki irabazi eta puntuaz empatauta gehatzea ez, bola berajea gure alde. Orduan posiz, etzan arerio errexea eta, naiz eta gehiokin gehatu, asmatu egin behar da aurrean da, dudidabe jokalariek asmatu egin du. Partidaren gakoagian jokaldi horretan izan da ez, Raio Majadahonda 10ekin geratu da eta hurrengo jokaldian Sansek gola lortzea garrantzitsua zen. Bai, dudik gabe, dana errestu du ez, asmatu egin dugu, hurrengo jokaldian aurretik jartzea, eta horrela erresago da ez, beraiek dudik gabe, espazio utzi dituzte eta guk aukera horiek, espazio horiek aprobetxatu ditugu. Hurrengo asteburuan Toledori bisita, Toledo goiko posizioetan dago, baina Sansek erakusi du aurten, etxetik kanpo ere joko estiloa mantentzen duela eta garaipenaren bila joango zatela. Bai, dudik gabe. Sanse aurten, nortasun handiarekin nahi da jola azten etxetik kanpo, eta aste honetan ere berdina izango da. Jakinda, arerio zaila dukagula aurrian, baina dudik gabe, Sanse aurten, zuk esan dezun bezala, demostratzen ari da, etxetik kanpo, badekila, aurrez aurre, konpetitzea.